Arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon. Ongi etorri. Iker, eta zu noiz eta nola hasi zinen kantuan? Ni oso berandu hasi nintzen. Normalean bidea Mariak azaldu duena izaten da, txikitatik eskolaniatan, abes batzetan eta hastea, eta hortikan, normalean paso naturala izaten da solista bezala ikasketak prestatzen hastea. Baina ni 17-18 hasi nintzen, nire etxean musika klasikoa printzipioz etzan entzuten. Egia da, nire aiton amonak alde batetik eta bestetik etxean irratian jartzen zituzten zartzuelak eta lehen hori botatzen zen, zartzuelak eta telenovela, irrati saioko telenovela horiek. Eta nire aitonak eta nire amonak aitaren aldetikan ahots ona zuten, baina nik ez nituen sekula entzun abesten hola eguneroko bizitza horretan, ez? Eta egun batian, diska bat jarri nuen Bibaldiko zeakin, lau estazioekin, eta, gelditu nintzen txundituta musika klasikoarekin orokorrean. Eta hortikan hasi nintzen pixka kuriosiatzen, eta iritsi izan momentu bat, pastelero gisa hasi nintzala lanean, eta ni hor irratian goizetan, goizeko 7-6 irratia jarrita, eta Tom Jones eta atzea horiekin hasi nintzen, eta nagusiak musika klasikoaren adituak ziren, eta utzi ziaten iruten horren diska bat. Eta hasi nintzen, Kesi Granada, Kesi ez dakize, Laduna Mobil, eta hori denak abesten saiatzen. Eta hori alazan, eta iritsi izan momentu bat, Jose Marik nagusietako batek esan ziala, beitu, edo hastentzea ikasten, hau berriz ez entzuteko, edo mesedez isilik egon lanian, porque hau da jasan ezina. Eta esan duen arratsaldean, pues bale, interneten sartu nintzen, kantu ikasteko eskola edo irakasleak eta Donostin aurkitu nuen musikain, Javier Santakanakin, eta hor hasi nintzen. Lehenengo frogatxo bat egin, eta denakin, harmonia, solfeo, eta denakin hor hasi nintzen. Eta gogoratzen duzu zure lehen opera? Lehen opera, lehen opera abestu nuen Andramari abes batzan egon ja abesten, eta, egin bartzuten nolabaiteko sailkapen bat, koru guztiak hemen 15 aldian abesteko, Orfeo eta Euriditxe produkzioa jartzen zen estenatokian, eta nire lehenengo 2 urte horietan esatea, zu izango zera horietako bat, niretzat opera abestea momentu horretan zan lomaz, naiz eta koruan izan. Baina montajea ikusten, solistak gertutik entzuten, orkesta horbeian izaten eta izan zen gozada bat. Eta bitu gero ez dela nire opera favoritoenetakoa, baina oso esperientzia polita izan zen. Eta tenorri izatetik baritono izatera aldaketa egin berri duzu? Ez dakit zergatik edo nola egiten den aldaketa hori? Zergatiak asko daude. Kantuan azkenean, seinaleak ziran beti bizitzan, baina nire ahotsaren kualidade bat da, parean jartzen didatenakin imitatzeko kapazan naizela. Orduan, teknika desberdinak jarrita, ni beti, horrela ondo, baina beti iristen zen limite bat agudotan, ez? Orduan, errepertorioa hautatzeko momentuan, tesiturak limitazio asko jartzen du. Orduan, zuk paper printzipal batzuk egiteko tesitura nahikoaz balen badakazu, badaude gauza asko ezin dituzunak abestu. Beti esan didate oso polita abesten dudala, oso ondo abesten dudala, zea hotxa polita eta bar, baina ni beti baina tesiturak ez dituzten. Eta horretan egon naiz 25 urte. Eta iritsia momentu bat, ere bai klaseak ematen beste pertsona batzuei, jartzen nintzen koroko emakume batzukin, eta gero pasatzen zian baritonoak eta basuak, eta konturatzen nintzen ni, beraiek baino bajuago iristen nintzala, eta ondo jarrita eta ondo proiektatuta, eta irakasteak ikasiarazi egiten dizu ere bai. Orduan, iritsi izan momentu bat, variable guztiak elkarrekin jarrita, esan nuen, probatuko dut. Ja, azkeneko eskopetazoa eman nuen iaz udaran, azkeneko tenore batekin ikasten saiatzen, eta esan nuen, azkeneko saiakera. Hemendikan aurrera honek ez bari modu funtzionatzen, eta limitea beti hor la bemol batean zegoen, eta esan nuen, pues jazta. Saiatzen hasiko naiz baritono bezala, eta izan da liberazio bat. Armairutik ateatzea, ahots zentzuan izan da liberazio bat. Orain goizetan abestea, goizetan abestuko zu? Goizetan abestuko. Arazori gabe. Bai. Gauza da orain errepertorio guztia aldatu inbar dela, klaro. Inkluso koruan ikasitako abesti guztiak, orain beste ahots bat ikasi behar izatea. Baina, Eta hor, prozesu guzti hori egiteko, esan duzu formatu zela, eta psikologikoki landu beharra izan duzu? Psikologikoki ez da erraxa. Egia da, ni biba la vida baina izela zentzu horretan, eta, azkenean erraminta batzu dituzu, ez? Baina egia da,
zuk autopertzepzio bat duzunean, etiketak, zuk jarritakoak eta besteik jarritakoak hori hor oso sakona dauzunean, aldaketa hori egitea oso zaila. Eta gero burmuinak, abesten duzunean, horretarako entrenamenduak, ez? Burmuinak asimilatzeko zuk ze hostia nahi duzun. Ez berak nahi duena, baizik eta zuk nahi zuna. Eta, gero, 25 urtetan gauza bat agintzen egontzeanean, eta orain esaiozu burmuinari, ez, orain nahi dut hau, te dice, ja, klaro. Orain aldatuko dugu. Eta orduan, aldaketa horiek egin nahi izatea, buruantzako ez da erraxa. Baina kuriosoa da, tenoren izan naizela ez dakitenen aurrean abesten balin badut orain dela azte pare bat, ensaio baten gertatu zitzaidan, ze ahots polita, ze baritono ahots polita, eta nik. Abai, Bale. Eta badakitenek aldaketa egin dudala, eta beti tenore bezala entzun diatenak, tenore jarraitzen duzu, bai, timbrea aldatzea ez da erresa, baina, kolore hori pixkan aldatzen joan martuta, orain momentu prozesu horretan nago. Abesten entzungo zaitugu? Venga, ba. Hementxe, Iker Casares. Zetik arratxera, zaitut gogoa, zuri begira beti, naiz egonik nota, Euskal Herriko mendi, itxaso bazterra, politak izan arren, abet bihotzian, maite lilogarri, zugandik ezin banaiz, urrutian bizi, atozen emaite. Hortxe, ederre eta... Bai, zoragarri. Hortenor edo... Hortenore bezala egin dudan azkeneko kontzertu propioa izan da. Organista batekin oin dela urte pare bat. Eta kuriosoa da zen bideoiek ez dago, kontzertu osoa igor genuen, zen emaztea zegoen hor grabatzen, jarri genuen pantalla bat behian, jendeak ikusteko, nik oruan egon. Eta abesti guztiak igor nituen, baina ez zegoen abesti bakar bat hasieratik bukerara ondo zegoena. Baina, ala ere jendari gustatu zitzaion, eta askok esan ziaten, kolorea pixkat ilunagoa, gogoratzen duena, baina ilunagoa, eta, nik uste nahi gabe hor nire fonduan, behiratzei do psikologari, nire fonduan, nire buruaia ari zela pixkat hoi dena tramatzen. Iker, labur, urrena noiz ikusiko zaitugu? Hain baditut, 4 proiektutxo, hemendikan urte bukaerara. Lehenengoa da Don Manolito, Iruñan, Gaiarren. Hor, uste 2 funtzio ditugula azaroaren 23-22 horren inguruan. Gero, justo ondoren, urrengo astean edo lako zerbait, Madame Butterflyen egiten dut baritono Príncipe Amadori, baritono zatitxo bat, Irunen, beste 2 funtzio. Gero, abenduaren 20-21 eta 22, txistorrakin harrapatuko gaitu hor, El Caserio, guri diren El Caserio. Hor txominen papera egiten dut, printzipioz tenore komiko antzako da, baina, tesitura aldetikan baritono bezala egin dezaket. Eta 29an, abenduaren 29an, organista hau berarekin beste kontzertu bat baritono errepertorioakin, Endaian, Eliza batean. Ederki zoragarri aukera paregabeak, Maria, zuk ere bihar kontzertua daukazu, zorte hon, gozatu eta gozarazi, hirukote eskerrik asko etortzeagatik eta kantua hainbeste bizitzen laguntzeagatik. Maitane, asteburu hona izan, Berdin, Ederki, eskerrik asko, eta iragarkiak eta berehala, Xabi San Sebastian eta Barbara Goenaga musika gehiago, ez joan? Bai? Bueno, Barbara, zer modu zaude?